Noa, niretzat Eraztun Berdea arnazgune bada. Hiriaren egunerokotasunetik irteteko arnazgunea. Gasteiztarroi bizitza kalitatea eskaintzen diguna. Nik hemendik aurrera nahiko nuke egitasmo hau garatzen jarraitzea. Bai bere balio ekologikoa sustatuz, baina baita ere eta gehiago bere balio sozialari ere etekin handiagoa ateraz. Nola, uztartuz egitasmo hau beste hiriaren ekimen batzukin, garapen jasangarria lantzeko ekimenekin, edo gizarte erantzukizuna lantzeko ekimenekin eta lakoekin.